Euskararen aldeko lasterketa ezagunenak munduan bakarra den honek bere bideari laster ekingo dio urte berriarekin batera, baina aizue, honezkero soinu banda, oinak daintzan jarriko dizkigun hori ere badugu, eta aizue, batzuk ez duzu ezagutuko Mursego, Maite, Arroita, Jaurregi, oraingo honetan abesti post-barroko, pop-barroko, post-pandemiko berezia, eta antza denez, kanta berak azpikanta gehiago ditu, mezuak bezalaxe. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Arro herri honak du euskaldunak, euskararen lagunak, atxeta izerdi, herri arrosarean. 80. hamarkadaren hasierarekin batera heldu zen korrika, ez da aztekoa euskal hiztunok, euskaldunok, euskal herriak bere eskubideak berreskuratzeko oraindik ere urratsak eman behar dituela, ez dugu aztuko ez 36 egunotan lehen lerroan izan dugula, tira, gauzak honela urrats gehiago eta korrika eman beharrekoak, aizue, denbora galtzeko ez gaudeta, eta dagokigun eskubide hori behingoz gauzatzeko garai ere badugulako. Biotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu. Kongresuan gaur giro berezi izango da, ez dira gaurko irudiak, baina Espainiako estatuan bizi duten giro berezi horren erakus lekuko behintzat bada Alalba abestiaren interpretazioa. Bertan ikusten duzue gobernu berria eta hainbat ordezkari, tira, Frankoren osteko garaietan oraindik ere zenbat kontu, zenbat konpontzeke eta zenbat eskubide urratuta zalantzari gabe euskaldunok ondotxo dakigu hori, baina gaur lehen lerrora ekarriko dizuegu amnistiaren legaren aurretik emakumezkoei zuzenan eragiten digun erreforma neurri berria izan ere, alargunek duintasun gehiago izateko pentsioan aurrera pausu bat izango dute, 7% igoera hori behintzat iragarria da, eta besteak beste Nafarroatik Madrilgo gobernura fitxatu duten Elma Saizek berak iragarritako neurria da. Beraz, hori lehen lerroetara ekarretako kontua izan da, baita zenbait edabidek ere, halako protagonismoa eman diotena, baita Hego Euskal Herrian bertan ere, edo nola ere, gaurko egunean zehar, ahoz gora egin behar omen da bozketan amnistiaren lege horri dagokiona, Alderdi Popularrak eta eskuinak gogor jipoitu nahi du, bai gobernua, baita amnistiaren lege hori aurrera ateratzeko, indarrak batu dituzten, gainerako alderdi eta indar guztiak. Edo nola ere, ez du ematen, oztoporik izango duenik bideo honetan, baina kezkatzekoa besteak beste nola igo den tonoa, eta neurriak ere iragarri ditu Sánchezen gobernuak esate baterako Abaskalbera edota Vox auzietara eramango duelako. Zein den auzia? Besteak beste irain eta mehatxu egoera gero eta ageriagoa dela, eta horrek kezka eragiten du. Ez sare sozialetan bakarrik, kongresuan bertan honezkero onargarriak ez diren egoerak gertatzen ari direlako. Badirudi eskuinak ez duela aldaketarik nahi, eta gobernuan den, ezkerrak esan dezagun edo alderdi sozialistak, oztopoak izango dituela datozen garaietan. Edo nola ere, gaurko albistea eta hori ekarrena izan dizueguna, pentsioen gainean emakumezkoen eskubideak edo emakumezkoen bizitzak duintzeko urratsa eman dela.
Durangoko azokako irudiak ikusi dituzu, baina Iruñe astitz, ez zara ez libratuko izan ere, aktualitate gai serioski heltzen diegu, edo modu aziduan, hori ziur. Durangoko azoka garai berezietan ere ospatu da, Palestinako kontua izan dugu egunotan, baita gaurkoan ere, Gernikan elkartasun ekimena, Palestinarekin. Ez da aztekoa, Gernika bombakatu zuten bezalaxe, Durango ere bombakatu zutela, azoka garaietako erasoak izan ziren, tira, historiak dena elkar lotzen du, baina gaur galdera zuzenarekin gatoz, izan ere, Iruñe, amnistiaren auzi honekin badirudi zenbaitzu oso asaldatuta dabiltzala, Nafarroako eskuina ere ez da batere eroso, edo nola ere gustatzen zaigu alakoetan bestelako iturri batzutara jotzera, fake newsak baino, umore azidoz jositako edabide digitalak ere baditugu gaur egun, El Mundo Today. Iruñe, nola ikusten duzu, amnistiaren aurkako jarrera izango ote da osoki Espainiar estatuan, eskuinak adirazi nahi duen moduan, zekalean, azkenerako ez dute, besterako lortu? Bueno, El Mundo Todayren arabera aipatzen du espainolen 90%ak nahiago duela Puigdemont barkatu hurrengo hauteskundeetan mailan egotea baino. Eta datu interesgarria da, besteak beste gainera, tira, Puigdemontek hauteskunde batzuk deitu zituen, akaso baten batzuri lan gehiago eragin zien, baina ezaguzue beste igande bat izorratu, ezta? Hori ere, pikareska deritzon fenomenoaren ez dakit, pikareska bera gaur egungo garaietara, sare sozialetara ekarretakoa da, hor ikusten duzu, El Mundo Todayn, argi eta garbi nola jartzen duen, tira, argi dutela, eta 90% iritzia, aho batez, nahiago dutela, igande batez lanik ez egin, Kataluniarrak zigortzearen truke ez izateko. Tira, analisi laburre azido hau ekarrita, Iruñe badakigu, irrikitan zabiltzala Durangoko azokako analisi hori ekartzera. Bertan ibili zara buru belarri, pentsatzen dugu, batean eta bestean, zer kontatu izango duzula? Bai, ostegunean joan nintzen, sorpresaz, ze printzipioz ostiralean joatekoa nintzen, eta oso sorpresa ona izan nuen, ze niretzat, nire impresioa da, ezakit akaso beste batzuk desberdina izango duten, aurten bazaudela bai bereziki musikarien artean, musikari edo abeslari bakoitzak edo bakarrak postua zuena, ez? Postu txiki horietako bat, dela normalean ikusten dugunaren erdia, edo bestea da hauen bikoitza, nahi duzuen bezala ikusi, eta kontua da hori, iruditu zitzaialak oso ausartak, ze azkenan kristona postua egin behar dute beren proiektuaren alde, bai bertan azokan postutxoa erosteagatik, ez azkenean horregotegatik eta lekua izategatik zerbait ordaintzen da, baina baita ere bertara eramandako produktu eta eskaintza guztiarekin, ez? Eta adibidez hor burura etortzen zaizkit Kainakai, Akaleia, Intza, gero Labasu bera, eta baten bat bazegoen ere idazleen artean eta argitaletxen artean bazegoen bakanen bat, baina hor bai ikusten nuela zehola nolabait babestuagoa, eta hemendikan besarkada handi bat, ze egon dira gazteleraz esaten den bezala, pikopala, egunero, pertsona hauek, bai, bere postuan, ez? Gogoko ditugu Iruñeren esaera, erdal esaera hauek, esaera nabarrikoak izango dira kaso batzuk, edonola ere, aipatzen zenuen autore egile batzuk, sortzaile batzuk, izugarrizko ahalegin egin dutela, eta egun guzti hauetan dagoeneko ahotsa urratuta, ze azoka zarata handiko edo mugimendu handiko toki bat da, eta bertan orduak aurrera joan ahala. Estokolmoren sindrome antzekoren bat edo izan duzu, Iruñen? Nere Arriolarekin batera ikusi zaitugu, balkonadan izan zaretela, Sanferminetan bezala.
Bai, hortxe ibili ginen, izan ere nere Arriola eta biok Euskal Irratean kolaborazio tarte bat dugu, eta hori egitea egokitu zitzaigun, larun batero bezala, pues, oraingoan Durangokoa azokatik, baina bueno, ere pasatu nintzen Naiz Irratiko bigarren kafeko lagunetatik. Eta, bueno, kontua da, azkenean, bai, Estokolmo sindromea kainakairen postuarekin. Eta hori zer dela eta Iruñe? Ze gauza bat galdetu nahi dizut. Kainakai han izan dela Jota Fuego, bai, baina izu, entzun dugu Zetakek zer esan eman du, mitologiarekin lotutako gainera ekoizpen berria, ez da inoiz izaten disko soila, Zetaken kasuan, reparaz jauna aratago joateko garaietan da, azken aldian, jakin badakigu alako kontzertu berezi, sekretupeko bat, zen izan da kontua? Beno, sekretupekoa baino gehiago, gaur salmentan jarri ditu bere kontzertu berrietarako sarrerak, eta aukera zegoen aurretikan sarrera horiek eskuratzeko. Nik adibidez badut nire Iruñeko kontzerturako sarrera, bira amaieran, egon ginen, aukera eman ziguten ere QR kode pribatu batengatik edo pribatu edo pues nola baitere ez eskertzeko emandako babesa urrengo girako edo urrengo disko berriko lehenengo kontzertura joateko, ze ikusi baldin baduzue Iruñekoa lehenengoa izango da. Tira, horretarako aukera. Aizu, atzo edo nola Koldo eta Mendi hemen izan genuen tarte honetan bertan, iragarri zizkigun besteak beste Santas Pascuas jaialdiak nola emango dion, amaiera kolumpio asesino talde ezagunari, bere ibilbide luze, interesgarri sakonaren amaierara helduko delako, Iruñan bertan, jaiotzen ikusi zituen hiri buruzaian bertan, donola ere, Durangoko azoka atzean utzita, pentsatzen dugu Zetaken kontzertua saratago, laster da Tortxurrok, pentsatzen dugu Iruña herrian honezkero, horrekin ere mugimendu antzemango duzuela, auzolanerako tarteare izaten da, tira, aurreratu iguzu zertxo bait, Amaikak ere zuzenen eskainiko duelako beste urte bat, ez? Hemen ere gure promozio tarte ere baliatuko dugu, abenduaren 16an, Atarrabian ospatzekoa den jaialdi horretan. Aurreko batean aipatu genuen, ez uste dut Atortxu badela elkartasunarekin edo elkartasunaren sinonimo, eta ja abendua hasieran uste dut edo azaro bukaeran hasi zirela esiak jartzen eta ja espazioa atontzen. Eta oraintxe egongo dira tope ja azkeneko ikutuak emateko. Eta bueno, hemendikan ere gogoratu untza ikusteko azken aurreko aukera duzuela larun batean Atarrabian. Ikusten duzue, Nafarroa beste behin ere modan da, eta Iruña astitzek Nafarroako erregin errepublikarrak bere hautagaitza berretsi nahi izan du honen bestez. Iruñe, joan aurretik, ikusten dugu Eguberrietako, ez dakit, dekorazio aparatajea honezkero prest duzula, interesgarria iruditu zaigu, pozarren argitxo eta guzti, ez gara jabetu, orain bai, ikusten duzue, argitxo eta guzti, prest dela Iruña astitz, noski baietz, beti bezalaxe, jator eta zintzo, kolpez, kolpeantenatik saioan. Iruñe, Atortxun ikusiko zaitugulakoan, eta joan ezin duzuen guztiok, badakizue, Amaikan zuzenen ikusteko aukera izango duzuela, Atortxurrok beste urte batez musio handi bat, Iruñe, eskerrik asko. Aio. Arro de rico rica, arro de rico rica, arro de rico rica, bagara. Arro de rico rica, arro de rico rica, arro de rico rica, plazara. Arro herri honako euskaldunak, euskararen lagunak, atxe eta izerdi, herri arrosarean eta kalean.
Eta esperotzen duten ez da, hainbeste abesti eta gero ea urtengoak zer dakarren. Egunotan ibili gara, azken hamarkadetako abestiak josten karriko dizugu. Horretan lanean bagabiltza, baina tira, Eganen kanta mitiko gura, Akelarre bera, edota denborak aurrera eginda, Maixa eta Ixiar entzun ditugu, Tapia eta Leturia noski baietz, Fermin Muguruza, baina aurretik Jose Erripiaurekin, bere anaia Inigo ere aritu zen, tira, zenbat soinu banda eta milaka euskaldun, milaka euskal herritar berriz ere euskararekin lasterka eta euskararen alde. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatzen lasterka beste urte batez. Arrazoirik etzegu falta, eta datorren urte honetan, 2024an gainera, Korrikak berriz ere bere bideari ekingo dio, Hamaika Telebistan gainera badakizue jarraipen berezia egiten diogula, eta kilometroz kilometro jarraitzeko aukera izango duzuela. Oraingo honetan, Bursegok ekarri digun kanta izan da, eta Maite Arroita Jauregik aipatu du gainera, kantak badituela bere berezitasunak eta bere azpikantak, bere azpi sintoniak hainbat lagunen artean, askoren arteko lanaren emaitza izan delako aurtengo abestia. Biotza pipilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu. Eta esango duzue, ze demontre dabiltza hauek, ikusten duzue? Aizarna Zabalaldera jo dugu gaur, izan ere Sixiliren aurkezpen ofiziala, aurtengo San Tomas eguneko plaza berria, Konstituzio plaza baino, plaza berria, Donostiako Gipuzkoako hiriburu horretan, beste bain ere txerramak pairatu beharko dituelako milaka aurren begirada jator baino gaiztoago horiek. Tira, biurrikeriak alde batera, San Tomasak neguan gainera badatorkigu, atortxurrok aipatu dizuegu, Korrika oraindik ere aurra begira etorreko zeguna, eta negu alde honetan badakizue neguko solstizioa, neguko festa, eta neguan elkartzeko itzordua izango dela. Eta honezkero ikusten duzue Euskal Hedabideetan protagonista egunotan Sixili izan dela. Haupa lagunak egin duzue Donostiako Sagra Nagusiak lortu diraia. Beraz, eskerrik asko, benetan, plazer bat, kriston besta izango da. Eta ez ahaztu, ostegun honetan Bilbon gaudela, Kafrantzokian, eta 30ean Hernanin, Sagra Gradorendik, gure webgunetik pasatu, luisdrumon.net. Eta hitzorduak bat abestaren atzetik gaur ere alaxe etorri zaizkigu, sinistu iguzue, gaur edizio digitalak arakatzen ibilita, aurretiaz bazetozena, Korrikarena honezkero bagenekien, baina tira, gaur ez dakit, kultur hitzorduek edota gizarte hitzorduek protagonismo berezia hartu dute. Willis Drummond taldeak etenaldi eragarri du, berriaren edizio digitalean ala irakurri ahal izan dugun moduan, eta etenaldi hori noiz arte, ez dakigu ze ikus dezakezue esate baterako Durangoko azokan ez direla egon, eta halako irudia sartu dute, Instagrameko beraien kontuan, hondartzako irudi bat, Lapurdiko hondartzako irudi bat ziurrena, eta aurten ekoizpen berririk ez duten ez izan, Durangoko azokan ez dire izan. Hori bai, etenaldiaren aurretik azken hitzorduak iragarri dituzte, eta entzun duzen bezalaxe, honezkero areto batzuk lepo beteta izango dira, eta oraindik ere gogo zaudetenok badakizue Gipuzko aldean Hernanin eta Donostian izango duzuela aukera, izan ere azken kontzertua, Intxaurrondoko Kultur Etxean izango da, hori urtarrilaren 5ean, errege bezperan, ez da ez aukera txarra, esan da ezala Lapurdiko taldearen azken kontzertu baik ikusteko. Ez da aztekoa, Bidasoako dokumentala egiten, soinu banda ezarri diotela, Fermin Muguruzarekin batera, Lapurdiko, Willis Drummond talde jator ezagun eta euskaldunak.
Ez baita aztekoa, Bidasoa ibaia, muga izan dela, ezarritako, inposatutako muga Euskal Herria erdibitu izan duena, baina ez da aztekoa gainera, gaur egungo migrazio krisiaren ondorioz, giza hondamendiaren lekuko ere badela, izan ere, Afrika eta Europa arteko estretxo horretaz gainera, oraindik ere beste estretxo batekin topo egiten dutelako milaka herritarrek. Eta drama horren aurrean, Fermin Muguruzak berak lekukotzak bildu ditu, azken urteetako bilduma bat da, eta esan da bezala, bertako lekuko ezberdinek, bertako herritarrek eta kasu honetan, bertako baita musika talde eta sortzaileek ere parte hartu nahi izan dute, gertatzen ari dena denen begietan jarri eta pantalla handira ekarriz Bidasoa dokumentalarekin. Eta alaxe, doinu artean bagoaz gaur, eta korrikako abesti berria gaur ezagutu dugun arren, akaso azken korrikako irudiak berreskuratzeko aukera edo parada egokia da baita gaurkoa ere, izan ere ez dugu ahaztuko azken edizioa Gipuzkoako hiriburuan Donostian izan zuela amaiera, baina Araba zeharkatuta, bada azenolako irudi ikusgarriak utzi zizkigun, elur artean eta milaka lagun elkarrekin bat eginda errepidean. Tira, irudi ederrak dira, eta akaso auspoa berriz ere martxan jartzeko balio izango digute, laster gertu dugulako korrika ateioka, eta honezkero prestatzen hasteko garaia ere bada, ez da hastekoa, gaur egun bizi ditugun garaietan gainera, euskaraz bizitzeko eskubidea, euskaldunon eskubidea, euskararen, euskal herriaren eskubide ugari honezkero martxan jartzeko garaia badelako eta urratuta ez segitzeko, eta amore eman gabe urratsak emateko garaia. Aizue, luzatzen ari gara, ezta? Tira, lasaiz, bihar ere bueltan izango gaituzue, kolpez kolpe antenatik. Badakizue, albistegi zerbitzua dela hau, azido xamarra eta bihurria akaso, baina fidagarria. Alaxe, bihar izango gaituzue bueltan, gabon pasa, eskerrik asko.